Munstro iletsua. Behin, munstro iletsu bat basoilun bateko kobazulo gris eta eze batean bizi zen. Itxusia baino itxusiagoa zen munstru hura. Burua ikaragarri handia, hankak, motz-motzak, barregarriak, zuzenean burutik ateratzen zitzaizkionak. Eta halako hankamotz eta baldaraiekin oso nekez mugitzen zen, eta ezin zuen bere kobazuloaren ingurutik aldegin. Ahoa ere izugarria zuen munstru iletsuak. Begiak berdeskak, besoak luzeak eta meheak, belarrietatik ateratzen zitzaizkionak. Arratoiak harrapatzeko primerakoak ziren beso luzeaiek. Gorputz osoa zuen hilez beterik. Sudurrean, hanketan, bizkarrean, hortzetan, begietan, alde guztietan zituen hileak. Eta gizakiak jatea zen munstro iletsuaren ametsa. Kobazuloaren atarian jartzen zen egunero eta barre algara makabroak eginez, honela egiten zuen oihu. Hemendik pasatzen den lehena, jan egingo dut. Baina jendea etzen ibiltzen paraje haietan, kobazuloa basoaren alderik itxusienean eta beltzenean baitzegoen. Eta munstruak ezin zuen inoiz inor harrapatu, hankamotz barregarriaiekin, ezin baitzuen korrika egin. Halare, han jarraitzen zuen kobazuloaren aurrean norra gertuko zain, eta beti oihu bera egiten zuen. Hemendik pasatzen den lehena, jan egingo dut. Egunaietako batean, errege bat agertu zen baso hartan eizean. Eta ibilian, galdu egin zen basoko sastraka eta adar artean. Arriskuan zegoela konturatu gabe, munstru iletsuaren kobazuloraino heldu zen erregea. Orduan, dida batean, munstruak soka luze bat lotu zion erregearen hankari esanez, baldin eta ume batek hartzen badidazu jateko, alde egiten utziko dizut. Bai horixe, aurkitzen dudan lehen umea ekarriko dizut, hitzeman zion erregeak. Kontu zibiliz zer egiten duzune, mehatxatu zuen munstru iletsuak. Niri ziria sartzen saiatzen bazara, sokatik tira eta kobazuloraino ekarriko zaitut. Ulertu aldidazu? Bai, ulertu dizut, erantzun zion erregeak dardarka. Segidan, zaldi gainean igo eta basoaren ertzeraino joan zen erregea. Han, gelditu, bere bidai poltsatik gure ize handiak atera eta munstruari lotuta zeukan soka luzeura mozten saiatu zen. Baina, ura ustekabea, ura amorrua, soka ura ezintzen inolaz ere moztu. Egin zuen barre munstruak kobazuloaren aurrean. Alperrik zabiltza, niri ziria sartu nahian aizu. Zuk zer uste zenuen ba. Eta erregeak bere bideari jarraitu behar izan zion erabat kezkatuta. Harin iritsi zen inguruko herri batera, bertan umeren bat aurkituko zuen itxaropenean. Baina berehala galdu zuen itxaropena. Herri hartan etzebilen inor kalean, ume guztiak eskolan baitziren une hartan. Erregeak, buru makur, aurrera jarraitu zuen zaldi gainean, soka madarikatu ura berean kari lotuta zuela. Gaztelu ondora iritsi zenean, azkenik, neskatxa bat begiztatu zuen bidean korrika. Ara, esan zuen bere baitan, hortxe daukat nik behar dudana. Baina berriz ere ura ustekabea begien aurrean zeukan neskatxa ura bere alaba zela ikusi zuenean. Izan ere,
Lucila txikia gaztelutik ies eginda zebilen, gozokiak erosteko asmotan. Erregeak gogor egin zion herrieta. Zuk ondo dakizu debekatuta duzula gozokiak erostea. Ondo dakizu ez duzula gaztelutik irteteko baimenik. Ai, nire Lucila maitea, jakingo bazenu zer gertatu zaidan. Eta munstru iletsuari egin behar izan zion promesa kontatu zion alaba txikiari. Bien bitartean, sokaren beste muturrean, kobazulo eze eta gris hartan, dena entzuten zuen munstro gaiztoak, sokari lotuta zeukan entzungailu bati esker. Aizu, esan zuen munstruak irribarre maltzurra eginez. Ez niri jo adarrik, neskatxa hori hementxe nahi dut bizirik, bestela zureak egin du. Erregea negar batean hasi zen, eta Lucilak ahaltzuen moduan kontsolatu behar izan zuen aita gizera joa. Ez negarrik egin aita, esan zion. Gustura joango naiz munstru horrengana berak janazan. Aiene, hau zoritxarra alaba maitea, hau zoritxarra eta hau pena, hasi zen negarrez zotinka aita. Eta hala, jarri zuen zaldi gainean alaba txikia eta kobazulora itzuli zen, munstroak araino gidatu baitzuen sokatik tiraka. Iritsi zen erregea kobazulora eta dardara batean antxe utzi zuen bere alaba. Askatu zuen soka munstroak eta handik derrepentian ospa egiteko agindu zion erregeari. Geroxeago, neskatxari begira jarri zen munstru oiletsua. Lucila ere, ari begira jarri zen, besoak sorbaldan tolestatuta. Kontxo, hasi zen munstru oiletsua. Ez duzu ematen hain zorioneko. Sudorrean askura daukadalako, botazion neskatxak bapatean. Munstru iletsua harri eta zur geratu zen. Ez zuen gustoko inork hitza moztea. Ez zuen gustoko inork adarra jotzea, eta are gutxiago bera kobazuloko jabea izan da. Eta iruditzen zitzaion Lucila adarra jotzeko asmotan zebilela. Aizu neskatxa, nik erakutsiko dizut zuri. Nola garbitu zure hile zikin hori? Moztu zuen Lucilak. Mukitsu hori nola usartzen zara? Zoaz lanperna garbitzera. Izan ere, munstruak hilez beterik zeuzkan eskuak eta haren behatzak lanperna erraldoiak ematen zuten. Damutuko zara sorgina. Eta zu ipurdizikina. Aizu, niri ez didazu adarrik joko. Garbitu betileak zein polita naizen ikusteko. Zaude isilik, 3 arte kontatuko dut. 1. Praketan parrat. 2. Munstro buru handi. Eta 3. Gaztelua nahikoa diru. Berriz hitz egiten baduzu, txikitu egingo zaitut, marimatraka. Zure zain nago buruz beheraka. Munstroa bere honetik aterata zegoen. Aina sarre zegoen, ukabilkadak jotzen zituen lurrean jirabiraka. Ura zen ikuskizun barregarria ura. Azkenik, horroea egin zuen. Horrelako ezik eta jasotzen aldute printzesek. Zu zer zara, erregaren alaba ala bandolero batena. Erantzuna, ipurdien idatzita daukadana. Aski da, kokoteraino naukazu. Zure silborreko hile luzei eman zu. Amorru bizion zegoen munstroa. Amorruaren amorruz, pusten eta pusten hasi zen. Hainbeste puztu zen, bapatean, plof, lehertu egin zen 1000 pusketatan. Pusketa guztiak arantz eta onantz zabaldu zituen haizeak eta handik gutxira, tximel eta koloredun eta lore perfumatu bihurtu ziren pusketa haiek. Baina instant batean, irudikatu litekeen mutikorik ederrena agertu zen mamu iletsu beldurgarriaren azalpean. Eta honela hitz egin zion neskatxari irribarren maitekorrez. Ai, nire maitea printze liluragarria nauzu.
Atrebentzia ezpada, zori bi musu. Madarikazio txar batetik liberatuta, hemen naukazu erdi zoratuta, zuk eman didazu askatasuna. Hau da hau poza, hau zoriona. Hau da nire aurkezpena, Arturo dut izena. Urte askoan mamuak preso eduki duena. Ai, Lucila pospolina, nire eskerrona da amaiezina. Hain zara nire gustuko, segituan naiz dutxatuko, eskonduko algara derrepentean, ez dut hilerik sudurrean. Biok izango gara zoriontsu, enaiz mamua bezain hiletsu. Neskatxari oso proposamen interesgarria iruditu zitzaion eta berehala eman zion baietza. Eta bi gazteak tximeleta erraldoi baten bizkar gainean joan ziren egan. Egun hartatik aurrera, inork ez zuen izan sekula santan munstro iletsuaren berririk.